Kutsadurarik gabeko herrialde bakartu batean, aran baketsu batean, igelen erresuma dago. 4 urterik behin igelinpiadak egiten dituzte gerraririk onena aurkitzeko. Aurten gainera, irabazlea printzesarekin ezkondu eta printze bihurtuko da. Gora beti igelen erresuma! Hasi dira lehen kanporaketak jaun Andreak! Zure alaba, maiestatea. Ez dago, ies egin du berriro. Handia naiz eta ez duzu nire etorkizuna erabaki behar. Neure bizitza bizi nahi dut. Doa, Tabio. Irabazi egin behar zenuten, baina azken aukera zuen. Ez dute dolarekin ezkondu. Horre batzuk irabazi behar duzu. Nire etorkizuna neuk erabaki nahi badut. Handago izena emateko. Medio probari zalantzarik gabe! Jak bizkor! Orain borrokatu gabe amore ematen badugu, suge erregeak bere helburua lortuko du. Gure etxea galduko dugu, familia eta lagunak galduko ditugu. Horregatik elkartu eta jarraitu behar dugu, suge horri azkener arte borrokatuko garela erakusteko.